30 urtez edo eukidugula alderdi bakarra nagusia izan dela Europan, teorian eskerrekoak, eskumakoak edo zentrokoak ziren alderdi guzti horiek, praktikan, errealitatean, interes korporatiboen menpe egon diren, gai estrategiko guztietan, eta horregatik alderdi bakarraren kontzeptua erabiltzen dugu, baina alderdi bakar hori alde batetik gero eta gehiago indarra boterean galtzen joango da Europan, alde batetik indar konserbatzaile eta trumpisten gorakadagatik, eta bestetik alderdi emergenteen, nahi baduzue, herrialde emergenteen indarraren ondorioz, alderdi emergenteen gero eta indarra handiago edukiko delako. Indar